Ongi etorri kaferik gabeko Iratzar Kafe honetara. Eta, bueno, gaurkoan aurkeztuko dugu Barbaroak eta zibilizatuak liburua. Hain zuzen, Iratzar Fundazioak eta Txalaparta argitaletxeak elkarlanean argitaratzen dugun Iparrorratza bildumaren 5. alea da hau. Eta hortarako gurekin daukagu Ibai Atutxa. Kaixo Ibai, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta, bueno, solasaldiarekin hasiko gara, liburua ez dugu kontatuko, ez zinbaita idatzizkoan baino hobeki kontatu, hortarako deia egiten diogu ikusentzule guztei hau itzali, bideoa itzali eta liburu hartzera joateko. Eta eginen duguna da bestelako zerbait, ez? Aipatuko dugu liburuaren nondik norakoak, baina liburuaz harago egiteko. Eta hain zuzen liburu honetan kritika eta praktika marxisten, transfeministen eta dekolonialen pentsamoldeak edo zeure egin dituzu, eta hortik abiratuta aztertu duzu mendez-mende gure herrian eraiki den iruditeria basa bat. Eta horretarako egin duzu azterketan, bueno, nolabaiteko hartu dituzu Euskal Herriko pentsalari eta idazle eta iturriak oinarri hartu dituzu eta 4 barbarizazio aurkeztu dituzu ordena kronologiko batean, ezta? Orduan, egin duguna da, hain zuzen, esan dugunez, liburua aletu gabe, egin dugu hoietatik abiatuta edo aipu batzuetatik abiatuta gogoetan jarriko zaitugu. Hori izanen da pixkat saio honen egitura. Orduan, prest? Prest, guazen. Prest. Ongi, hasiko gara Barbaroaren figurarekin, pixkat igual oinarritik, ez? Abiatzen duzu liburua filmekin, eta hori oso popkultura hori ateratzea oso amerikarra da, hain zuzen oso ezaguna duzu kultura hori, eta hasieratik beretik Barbaro eta zibilizatuaren arteko dialektika aipatzen da liburuan, 16. mendetik nola batak eta besteak erabili duten azaltzen duzu, eta diskurtso horrek ekarri duena izan da biolentzia, eta hori ere oso argi ikusten da liburu osoan. Hortaz, lehenengo aipu bat irakurriko dugu eta gero horren gainean hitz egin. Eta aipuak dio. Agian, horixe da barbaroa eta zibilizatuaren arteko harremanetik eskapatzeko bideetako bat. Jakitea, zibilizatuek behar dituztela barbaroak. Norbait barbaroa dela diotenean, benetan, barbarizazio prozesuak ari direla martxan jartzen, eta zapalkuntza harremanak estaltzen eta distortzionatzen dituen mistifikazio prozesu subalternizatzailea dela barbaroa. Hori diozu, aukeratu dugun lehenengo aipu horretan, orduan, zibilizatuaren eraikuntza, esan daiteke, barbaroaren bitartez egin izan dela edo egiten dela, eta orduan, pentsatezakegu gure burua barbarotzat hartzen dugun bakoitzean, ze iruditeri hori edo eman izan da eta geure egin izan dugu Euskaldunok askotan, zibilizatuaren irudia indartu egiten dugula, ez? Horren bidez, hori da esaten duzuna. Hori da, ez? Eta plantatzen dudana batez ere, esan duzun bezala, hasieratik filmak edo liburua filmekin hasten dudanean, hain justu erdigunean jarri nahi dudana hori da. Hau dela, bi kokaguneren arteko harreman dialektiko bat, hau da, zibilizatua eta barbaroa, eta hau dela harreman dialektiko bat gure kulturan oso errotuta dagoena. Eta ikusten dugu oso errotuta dagoela, hain justu, Hollywoodeko blockbusterretan ere etengabe ikusi dugulako. Eta hor, hiru pelikula identifikatzen ditut, bata da 1982ko Conan Barbaroa, Arnold Schwarzenegarrekin, ematen du orain jendeak ez duela gogoratzen, baina bere garaian oso arrakastatua izan zen. Gero, 21 urte beranduagoko Gladiator, eta hau agian ezagunagoa da oraindik gaur egun arte. Eta iaz atera zen The Northman pelikula. Eta hiru pelikula hauen artean sortzen den ari eroaleak edo erakusten diguna da mendebaldeko kulturan behintzat badagoela begiratzeko modu bat. Kultura popularrak noski erraztu egiten du irakurketa eta guzti hau, baina ematen digu baita ere beste zerbait. Dela mendebaldeko kulturan dagoen begiratzeko modu jakin bat. Eta ematen digu begiratzeko modu jakin hori desmuntatzeko bide bat. Eta orduan nik hiru pelikula horietatik abiatuta, orain aipatu duzun edo irakurri duzun logika hori identifikatzen dut. Eta hor pixkat liburua itzultzeko lau arau ateratzen ditut pelikula hauetatik. Bata da, Barbaroa dela mistifikazioa, dela errealitate baten gainean eraikitzen den diskurtso bat. Barbaroa erabiltzen dela zer estaltzeko eta zapalkuntza harreman materialak estaltzeko, hori izango litzateke bigarren araua. Hirugarrena da, Barbaroak azpikoz gora erakusten dituela botere harremanak, ematen duela zibilizatua dela zapaldua eta Barbaroak zapaldu egiten duela. Eta horregatik, laugarren araua izango litzateke ez dagoela zibilizaturik barbarorik gabe. Hau da, zibilizatuak benetan zibilizatuak behar duela Barbaroa, bere burua zibilizatu gisa eraikitzeko. Eta begirada, Barbaro eta zibilizatuari buruzko begirada hau, nik liburuan rastreatu dut Euskaldunari buruz eta Euskal Herriari buruz idatzi denean, bai Euskal Herritik zein Euskal Herritik kanpo, atera den logika bat izan da. 16. mendetik aurrera gaur egun arte. Eta hori da, aipatzen duena da, nola, Euskal gatazkez hitz egiten dugunean, ezinbestean, harreman hori mahai gainean jarri behar dugula esaten dut. Gero ukituko ditugu lau arau hauek. Halere, diskurtso horietatik ihes egin behar dela esaten duzu, ez dakit zuk proposatzen alduzun beste diskurtsorik. Klaro, nik liburu honekin, nik ez nuen nire burua jarri nahi olako, ez dakit, zerbait erabat berria eta ez dakit ze klabe askatzeko sekretua ekarriko banu bezala. Nik liburu honetan bi gauza egin nahi nituen, bata zen logika hau identifikatzea, iruditzen zaidalako ondo identifikatu gabeko logika bat delako, eta bestaldetik egin nahi nuena zen eztabaida baten parte hartu. Nik argi neukan enengoela zerotik hasten elkarrizketa honetan, eta horregatik garrantzitsua zen eztabaida hori identifikatzea, eta orduan eztabaida hori zerbait gehitzea. Eta zerbait gehitzea kasu honetan izango litzateke hain justu hori, dialektika hori ondo identifikatzea, eta eztabaidarekin aurrera egiteko bide hori proposatzea. Ongi, pasako gara beste gai batera, eta hori da materialtasunarena, zeren diskurtsiboaren eta materialaren arteko bereizketa apurtzen saiatu zara liburuan ere bai, eta hala eman dituzu materialtasunaren hainbat adibidez liburuan, eta horren harira aukeratu dugu bigarren aipu bat. Eta aipuak dio. Adibidez, 1978ko erregimeneko Euskaldun basa terrorista ez da soilik eraikuntza diskurtsibo bat. Kategoria sozialaren hedapena eta materialtasuna erakutsi dute behin eta berriro Galen, Triplearen eta Enparauen estatu erailketa paramilitarrek. Zen planaren eta lege antiterroristaren impunitate polizialak, eta Baltasar Garzon epaiaren dena da eta doktrinak. Herri mugimenduen euskalgintzaren eta desobedientzia zibilaren kriminalizazioak, makrosumarioek, egunkarien itxierak argi utzi digute hori etengabe. Zierbos gisa desumanizatzeak eta zierbos gisa ehitzatuak izateak. Gaueko ordu txikietako atxiloketek, inkomunikazio aldiek, 3.000 torturatu baino askoz gehiagok. Erbesteratuak eta kartzelak gauza bera utzi dute agerian. Basa iruditegia hedatu eginda erabat. Ez da erraza izendatzea, ezer materialagorik eta gorputzetan jazarriagorik. Orduan adibide oso argi batzuk, oso material batzuk esanen dugu. Orduan egia holan simpleki, noiz binka simplekeriak gustatzen zaizkigun ontzat, materialtasunaz ari zarenean, azken batean zapalkuntza harreman ez ari zara, ezta? Hori da, ari naizena da zubi lan hori egiten, ez? Hasi gara esaten nola kontzeptu batzuen harreman dialektikoaz ari garen, baina kontzeptu horiek ez dira inoiz ere, kontzeptu bat ere ez da inoiz ere soilik ez dakit olako maila, diskurtsoen mailan gertatzen, eragin zuzena dute beti kalean eta gorputzetan eta topatzen garen lekuetan. Eta orduan, barbaro eta zibilizatu kontzeptuen harreman honek, eragin zuzena izan du Euskal Herrian bizi ditugun bizitzetan. Eta bizitza horiek ordenatu diren moduan. Hau da, ordenatu dira harreman zapaltzaile edo zapalkuntza harreman batzuk martxan jarrita, ez? Eta adibide hauek izan dira hori da Euskal Herrian bizi ditugun zapalkuntzen erradiografia bizkor bat, ikusteko nola ideien mundua eta mundu materiala sarri banatuta bezala ikusten baditugu ere, etengabe daudela elkarrera ginean eta ez dagoela bata bestearik gabe. Eta orduan, honek ere ematen digu estrategikoki pentsatzeko gaitasuna. Ze borrokak ez ditugu inoiz irabaziko soilik bi sofatan eserita eta hitz egiten, eta borrokak ez ditugu irabaziko soilik kaleanera egiten, ez? Beti biak izango ditugu elkarrizketan, eta beti bietan egon beharko gara, ez dakit, muskulo ateratzen nola bait. Ez dagoelako diskursorik materialtasunik gabe eta alderantziz. Eta zapalkuntza horien artean hainbat aipatzen badituzu ere, jartzen duzu fokua, esan dezagun batean bereziki, edo arreta berezia jartzen duzu hizkuntzan. Eta horrekin ere badugu beste aipu bat. Honela dio. Euskara erabiltzen da gorpuzten dugun Euskaldun kategoria sozialaren subalternizaziorako material gisa. Postestrukturalismoak eta neomaterialismoak frogatu dute hizkuntzarekin egiten dela errealitatea, eta ez deskribatu bakarrik. Euskara erabiltzen da Euskalduna barbarizatzeko, hau da, Euskaldun basa gorputzetan eraikitzeko. Horregatik beragatik balio digu Euskarak, baita ere barbarizazio subalternizatzaietik askatzeko. Arraza, sexua, sexualitatea eta klase ekonomikoa bezala erabili da gurean hizkuntza. Hau da, Euskarak funtzionatu du modernitatea ainguratzen duten diferentzia zapaltzaileak naturalizatzeko. Gure kasuan, nazioen eta nazio subjektuen taxonomia sistema hierarkizatzaileak betikotzeko erabili da Euskara. Hizkuntza hartu da, barbaroen eta zibilizatuen ezaugarriei buruzko gramatika eraikitzeko. Bueno, aipu horren arira edo, galdetu nahi nizun edo nabarmendu nahi nuen hori badela pixkat liburuaren berrikuntza bat, edo zerbait ekarpen bat egiten du liburu honek arlo horretan, zeren ez da, esanen nuke, ez dela lehenago pentsatu zapalkuntza harreman materialen logika horretan, ez? Edo hori ez dela hizkuntzatik pentsatu lehenago. Engultu hori izan da liburuaren arduretako bat, ez? Iruditzen zait, Euskal Herrian azken hamarkadetan lan handia egin dela zapalkuntza harreman ezberdinak batera pentsatzen joateko, ez? Eta klase zapalkuntza, eta genero eta desiren zapalkuntza, eta zapalkuntza arraziala, hor egin da lan bat batera pentsatzen joateko eta ikusteko non topatzen diren eta non agian bide ezberdina egiten duten, baina beti holako bateraketa, ariketa bat egiteko saiakarekin begirada kritikotik, eta iruditzen zait nolabait, eta liburuan ere hori da planteatzen dudana, da, klaro, 80ko hamarkadatik hizkuntz borroka izendatu zena, ja gero utzi egin zitzaion hizkuntz borroka terminoa erabiltzeari, eta sartu zen normalizazioaren eta instituzionalizazioaren bide horretan, eta orduan, pixkat, aparte bezala gelditu zen beste borroken artean sortu zen lotura saiakera horretatik, ez? Eta orduan, liburu honetan horregaitik hizkuntza eta hizkuntz borroka jarri dut erdigunean, iruditzen zaidalako hori dela egitea tokatzen zaigun beste ariketetako bat, ez? Eta ariketa hori egiteko ze egitea proposatu nahi izan dut liburuan. Ba, hizkuntza ulertzea bi modutan. Bai, bata da, ba, hizkuntza da hiztunok erabiltzen dugunean eta hiztunok klase sozial ezberdinetakoak garenean, orduan hizkuntza bat da, nahita ez, borroka sozialen eremu bat. Ez dakit, Tubacexeko batek, langile batek, Tubacexeko zuzendari batekin euskeraz hitz egingo balu, euskeraz gertatuko litzateke klase gatazka hori. Orduan, hizkuntzak badira klase gatazkak gertatzeko eremu bat. Baina badira baita gehiago ere. Eta hau argi ikusten da adibidez hizkuntza gutxituekin. Nik euskara hitz egin dut, baina iruditzen zait beste hizkuntza gutxituekin ere antzeko irakurketa egin daitekeela. Eta da, hizkuntzei egotzi zaizkie ezaugarri batzuk, eta gero erabili dira ezaugarri horiek eta hizkuntza komunitate oso bati ezaugarri horiek esleitzeko. Eta orduan, euskararen kasuan, erabilida, hori, Euskaldun barbaro eta zibilizatuak bere izteko hizkuntza erabilida, eta orduan, 16. mendetik aurrera, komunitate jakin bati, azkenan ezarritako ordena zalantzan jarri duen komunitateari, ezaugarri batzuk esleitu zaizkio euskeraren bitartez. Eta hori da, adibidez, zuk hasieran aipatu duzun, lau barbarizazioena hori da, ez? Pixkat, 16. mendean, idolatra madarikatua zen barbaro horren sinonimoa, 19. mendean europar primitiboa zen barbaro horren sinonimoa, 60. hamarkadan etnia kolonizatuaren diskurtsoarek izen, eta 80. hamarkadatik aurrera terrorista irrazionalaren diskurtsoa erabilida, ez? Eta pixkat begirada hau hartuta, erraz ikusten dugu eguneroko artikuluetan hau nola azaleratzen den. Aurreko egunean irakurri nuen artikulu bat, periodiku baten, eta planteatzen zuen nola euskeraren aldeko herri mugimenduak izan zitezkela fanatiko batzuk, irrazional batzuk, eta hor, badago, holako lotura bat egiten dena historikoki 16. mendetik aurrera, hizkuntzari egotzi zaizkion ezaugarriekin, eta hizkuntza horren alde, edo hizkuntza horren bitartez, ezarritako ordena zalantzan jartzen duten komunitateari esleitzen zaizkion ezaugarren artean. Hor badago lotura bat. Nolabait egon da transferitze bat. Hori da. Hizkuntzatik komunitatera. Hori da, eta pentsatzen badugu, antzeko gertatzen da beste borroka sozialekin, ez? Esan nahi dut, genero zapalkuntzari dagokionez, edo zapalkuntza arrazialari dagokionez, gorputzaren atal batzuk erabiltzen dira, gorputzaren atal horiei egosteko, ez dakit, izate konkretu bat, eta orduan horrelakoa da emakumea, edo horrelakoak dira komunitatea arrazializatuak, histerikoak, edo dena delakoak. Halere, Bueno, honi lotuta ere, aipatzen duzu, mistifikazioak desmontatu egin behar direla, ez dakit horrek lotura daukan honekin, zer esan nahi duzun horrekin. Hori da, hain justu hor proposatzen dudana da, hizkuntzari eslaitzen zaizkion ezaugarriak. Gero, noski, ezaugarri horiek erantzuten diote garaian garaiko diskurtsoei, eta hizkuntzari eslaitzen zaizkion ezaugarriak komunitate oso bati, gero, komunitate oso bat estigmatizatzeko erabiltzea, hori da mistifikazioa, horri deitu dio. Hau da, komunitate hori noski ez da hizkuntzari eslaitzen zaizkion ustezko ezaugarri horiek bezalakoa. Komunitate hori da, bueno, askotarikoa, da, ez dakit izan daiteke borrokalaria, izan daiteke kritikoa, izan daiteke demokratistatzailea, dena delakoa. Baina erabiltzen da, hori, agian fanatiko, irrazional, ez? Eta hori da, komunitate oso bat mistifikatzea. Komunitate oso bati, halako identitate itxi, estatiko bat ematea, balio duena gainera, hasieran esan dugun bezala, ez komunitate hori era komplexu erekitzaile baten ulertzeko, baizik eta zibilizatuaren posizioa bere horretan bermatzeko eta zibilizatu horri sarbidea emateko beharrezko dituen indarkeriak gauzatzera, adibidez. Ongi. Ongi. Oso ongi, bai. Bueno, orduan, esan duzu ez, ies egin behar diagula, edo, bai, ies egin behar diogula modernitatearen barbaroak, ala zibilizatuak ez, edo alabasa ala zibilizatu aukera tranpati horri, hori ies egin behar dugu. Orduan, zibilizatuaren ardatz zapaltzaile hori gabe, dortatik urrunduta, zuk esaten duzu imaginatu edo bilatu behar ditugula, nazio intzibilizatu bat imaginatzeko jarraibideak, ez? Hola nesaten duzu. Eta, hain zuzen, horrek gara amatza justu azken atalera, liburuaren azken atalera, eta hemen ere irakurriko dugu aipu bat. Euskal gramatika intzibilizatuarekin, aberria imaginatu daiteke latinezko ab aurrizkia, herri hitzari gehitutako lotura mordoiotik. Ab da, erdigunetik urruntzen dena, azpian dagoena, eta kanpotik datorrena. Bada, erdigunetik urruntzen denaren, azpian dagoenaren, eta kanpotik datorrenaren herria, litzateke euskal ab herri intzibilizatua. Ab herria da abnormala. Modernitatearen arauak eta pentsamendu dualistak zalantzan jartzen dituena. Aberria da errantea, erdigune bakarretik diskurtsoak inposatzetik urrundu egiten dena. Aberria da abiektoa eta abusoz erabiltzekoa, behetik gora erekitzen dena. Aberria da mordoiokeriaz euskara egiten duena, borroka demokratizatzaile eta emantzipatzaile ezberdinen gatazkagunez ikinetan hasia. Jasoa bezain kaletarra. Aberria da indarkeria burges kapitalista, zizero patriarkal, imperiala rasista eta zibilizatzaileetatik askatzeko. Aberria da, ez zibilizatu eta ez barbaro, subjektu emantzipatzaile abertzale berri bati lekua egiten diona. Bueno, hori dena esaten duzu eta egia da, igual irakurrita, holan entzun da, badaude hitz potoloak eta gaina zuk sortutako holan hitzelkarketak esan dezagun, orduan behar bada zuke orain hobeto azaltzen alduzu pixkatoria hoz. Karo, nire iruditzen zait, azkenean, hori, adibidez, elkarrizketa honetan bertan egin dugun bidea kontutan hartuta, bapatean ematen du harrapatuta bizi garela, bai? Barbaro eta ala barbaro, ala zibilizatu izateko aukera bakarrik daukagula. Eta are gehiago, azken 500 bat urteetan, horretan egon garela etengabe, beste irtenbiderik egongo ez balitz bezala. Eta orduan nik liburuan planteatu nahi izan dudana da, hor existitzen den arazoa dela alde batetik imaginazio arazo bat, baina beti ahaztu gabe diskurtsiboa eta materiala banaezinak direla, eta orduan imaginazio era eraldatzailean imaginatzeak beti ere eragin eraldatzaileak izango dituela baita kalean ere eta alderantziz. Kaleko praktika imaginatibo eraldatzaileak diskurtsiboki ere eraginak izango dituela. Orduan, dialektika horretan bizi gara. Dialektika hori bizi dugu eta dialektika horrek bizi gaitu. Neurri baten hori gara. Gara barbaroak, gara euskaldun bazak. Horrela eraikitzen gaituztelako eta hori horrekin negoziatu behar dugulako etengabe. Galdera orduan izango litzateke nola negoziatzen dugun posizio hori. Eta nik hemen proposatzen dudana da estrategikoa izango litzatekeela dialektika hori zalantzan jartzea etengabe. Etengabe. Helburua izatea posizio horiek desagertzea. Kategoria horiek ja balekoak ez izatea. Eta orduan planteatzen dudana da, bueno, noski, ariketa horiek egin direla. Jada. Hau da, euskal hori, euskal dena delakoa, barbaro eta zibilizatu dialektika gainditzen duen modu baten imaginatzea, eginda jada. Eta eginda adibidez, liburuan planteatzen dut, Frantz Fanon itzuli zenean lehenengoz, eta sarreran bertan lehenengo horrietan Simone de Beauvoirren testu baten itzulpena jarri zenean. Eta orduan, euskeraz irakurtzen zuen irakurleak, hizkuntz borrokan bertan, euskeraz irakurtzen ari zelako, hizkuntz borrokan bertan topo egiten zuen genero zapalkuntzari aurre egiten zion, eta zapalkuntza razialari aurre egiten zion diskurtso batekin. Eta orduan, euskal hori berri imaginatzeko estrategia bezala, iruditu zitzaidan hori agian euskal hori berri imaginatzeko era eraldatzaileenetako bat izan zitekeela borroketatik abiatzea. Hau da, borroka emantzipatzaileen artikulaziotik pentsatzea. Hau da, ez pentsatzea euskal hori horako klub bat eta hori da. Hori da, eta norbaitek emango dizu klub horretarako sarbidea, ala ez, edo sentituko zara kanpotarra euskal klub horretan. Baizik eta pentsatzen badugu euskal hori dela borroka emantzipatzaile eraldatzaileen eta horiek artikulatzeko gune bat, orduan horrek erabat aldatuko du euskal nola pentsatuko dugune. Orduan hori, herri hori, hau da ez Sabinoren aba patriarkaren lotura hori, baizik eta behetik gora datorrena, edo kanputik barrura datorrena, edo erdigune hartzen ez duenaren herri hori ja artikulazioan pentsatzen du gehiago, eta ezain beste mistifikazioan, identitatean edo dena delakoan. Bueno, batek baino gehiago gu entzuten pentsatuko du guk ere dozuk zehazki egin duzula imaginazio ariketa bat liburu honekin, baina esanen dugu eta bukatzen ari gara. Euskal pentsalari eta autoreak rebisitatzen dituzula liburuan, eta hor dago Txillardegi, Hamaia Lassa, Antsona Badia, eta beste hainbat, nahiz eta atzean, sumatzen eta zuk aipatu dituzu orain, batzuk nazioarteko literatura aipatu gabe handi bat badagola. Beste borroken eta zapalkuntzen berri izatearekin, baina zuk egin diozuna da gurean bizi dugun zapalkuntza jakin bati arreta eman. Hori da pixkatez, eta galdera da ea zergatik egin duzun autu hori. Mira, nik nire bizitzaren azken urteei begiratzen diodanean, iruditzen zait izugarrizko sortea izan dudala, batez ere behar izan bati erantzuten aritu izan naizelako urteetan, eta da, zapalkuntza harreman ezberdinak ulertzeari eman dizkiot azken urte desente. Eta etengabe iruditu izan zait, zapalkuntza harremanak ikertu direnean, beti sortu direla kokatutako errealitate batetik kokatutako errealitate bati erantzuteko. Eta gero, sarri, gertatu izan dena da, errealitate horietarako erazuzenean balio izan duten diskurtsoak erabili direla agian beste errealitate batzuk ulertzeko, eta batzutan erabilgarriak izan dira, baina beti gelditu dira erren. Eta iruditu zait, euskal gatazkekin eta hizkuntz borrokarekin hori gertatu izan zaigula etengabe. Eta saiakerak egon dira, 70. hamarkadako saiakerak adibidez begiratzen ditut liburuan, baita azken urteetakoak ere, esan nahi dut berriro liburu hau ez da bapatean horlako zerbait hutsetik sortzen dena, baina tradizio horri bidea eman izan dio. Hau da, ondo ezagutzen ditugu beste zapalkuntzetarako sortu diren diskurtsoak, baina guri hemen tokatzen zaiguna da, gure zapalkuntzari eta gure errealitateari dagokion ezagutza kritiko bat sortzea. Eta orduan, horretarako egin dudan ariketa liburuan izan da, elkarrizketa sare hori sortu. Hau da, ezagutza kritiko horren sarea sortu eta horrekin aurrera egin. Eta orduan, horregaitik da iruditzen zait garrantzitsua euskal gatazken eta hizkuntz borronkaren ezagutza kritiko kokatua sortzeko, ez? Adiz, badago aipu bat hemen, eta pixkat iruditzen zait hau ilustratzen duela, eta dio, Euskaldun bazaren zat, ez? Euskaldun barbaroaren zat, ez dago hiritar zibilizatu demokratei egokitutako bizitza sustapenik. Euskaldun bazarena ez da, oro bat, korputz arrazializatuen eriotzaren produkzioa, emakumearen aurkako indarkeria patriarkala, heteroarauaren disidentziaren patologizazioa, edo langile prekarizatuaren alienazioa. Euskaldun bazak ez dio erabat erantzuten, orain arte teorizatutako erregimen biopolitiko eta nekropolitiko neoliberal, cis-heteropatriarkal eta kolonialei. Bai? Pixkat, honekin aditzera eman nahi nuena hori zen, ez? Hain justu, badaude zapalkuntza harreman ezberdinak, badaude zapalkuntza ardatz ezberdinak, eta zapalkuntza ardatz bakoitzari, harreman bakoitzari, sor diogu bakoitzaren berezitasuna bere horretan ulertzea. Horrela bakarrik ulertu halko ditugulako borroka ezberdinak batera baita ere. Eta orduan, hizkuntz borrokaren eta Euskal Herrian bizi dugun gatazken berezitasuna ulertzea da kasi obligazio bat, da behar izan bat, gero kapaz izango bagara borroka guztiak elkarrekin pentsatzeko. Ba, ongi, oso gai aktuala da, ez bakarrik, bueno, zapalkontzak ulertzeko melodia hori entzun izan dugulako, ez? Edo beste, zuk diozun bezala, beste esparru batzuetat ere modu hori ulertzeko eta harremanduta ulertzeko entzun izan dugulako, eta ere, barbaroen figura erabiltzen ere, bueno, badabiltzalako ere beste esparru batzuetan. Hori da, adibidez, orain oso gutxi argitaratu zen, Reste Barbar, hau da nire frantsesaren azento barkatuko diazu. Eta orain ere aterako da beste liburu bat, Frantziako mugimendu indigenistatik eta pixkat edo indigeno, indigen deitzen den mugimendu horretatik, eta hor erdigunean jartzen duten kategoria ere barbaroarena da. Azkenean, barbarizazioaren prozesu hori guri egokitu zaigulako, baina ez guri bakarrik. Eta iruditzen zait, eztabaida hori mahai gainean ari dela jartzen, liburu honek ere gure kokagunetik hori ekartzen duela mahai gainera, eta agian posible litzateke hortik ere elkarrizketak eta eztabaidek aurrera egitea, bide eraldatzaile baten. Bueno, oso aktuala, orduan, gaia. Eta horrekin ongi iruditzen bazaizu bukatuko dugu, dialogo honi bukaera emanen diogu. Eta, bueno, Ibaik esan bezala, bai barbaroak eta zibilizatuak, bai Iparrorratza bildumako gainerako liburuak badira ere elkarrizketa sare hori zabaltzeko eta hori dute asmo, eztabaida dute asmo eta hortaz dei egiten dizuegu denoi tokian irakurketa sustatzeko eta eztabaida saioak egiteko baita liburu hauen gaiekin ere. Hortaz, gaurkoz bukatu dugu, mila esker eta mila esker zuei.